Iragarri bezala, gaur batxilergoko ikasleek eta irakasleek ezagutu dituzte datorren urtean unibertsitatera sartzeko lehen azterketa ereduak. Gu Lauaxeta ikastolako 3 irakaslerekin izan gara ebaluazio ereduen nondik norakoak aztertzen. Aldaketak gutxi daudela diote, baina ulermenak, irakurmenak eta idazmenak garrantzia hartuko omen dute aurrerantzean. Iazko azterketarekin konparatuta, momentuz aldaketa gehien dituen ikasgaia kimika da. Bai orokorrean problema gehiago daudela oraingoan galderak baino. Ez hori bakarrik teoriatik haratago praktika ikasitakoa testuinguruan egoki azaltzeak garrantzia hartuko du. Eta lehenengo bultzada derrigorrezkoa. Eta hau da kompetentziala esango genukena. Eta orduan, gai desberdinetako galderak daude, testu gehiago dauka, eta horre pixka bat zailtzen du, ulertzea edo beste buelta bat edo eman behar zaio. Matematikari dagokionez, hemen ere derrigorrezko galdera izango dute ikasleek. Lehen egiten zuten zen igual, gairen bate deskartatu edo, irakasleentzako berdin, gai guztiak emango doguz, eta ikasleentzako be, nahiko antzekoa. Argitaratutako eredua ikusita Mikel lasai dago. Aspalditik marrasketa teknikoko azterketak pixkanaka aldatu baitituzte. Aurreko urtetako ariketen estilokoak, eta aukeraketaren inguruan be, bardin jarraitzen dabe. Aldaketarik nabarmenena, hizkuntza gaitasunei dagokie, ulermen, irakurmen eta idazmenari. Ez dela bakarrik problema bat ebatzi eta zenbaki bat izatean baitza, baizik eta hori dagokion kontestuan testu inguratu eta erantzun baten batean. Adierazmenean kontutan hartuko da kohesioa, koherentzia, gramatika. Eredu berriak aztertu ondoren, irakasle hauek argi dute ez dago keskatzeko arrazoirik.